Hona hemen lehenengo mitoa, salaketa asko faltsuak dira. Ezuste honek dio emakumeek legeak ematen dien boterea baliatzen dutela haien hobe beharrez eta gizonei kalte egiten. Baina zer dago errealitate honen atzean? Zer esaten dute datuek? Botere judizialaren kontseilu nagusiaren datuen arabera, 2009tik 2023 arte, genero indarkeriagatiko salaketa faltsuen bataz bestekoa 0,0094 da. Azken urteetan erregistratutako salaketen kopuruak errealitate honen magnitudea erakusten du. Hala ere, askok ez dute salatzen eta horregatik ezinezkoa da indarkeria mota hau jasaten duten emakumeen benetako kopurua zehazte. Tentzio irmoen kopuru txiki erabiltzen da askotan salaketa faltsuen ideia zabaltzeko. Epaitegietara iritsi ziren genero indarkeriagatiko salaketetatik 30% epai irmo batekin amaitu zuen. Hala ere, salaketen eta epaien arteko desberdintasun hori ohikoa da gure sistema judizialean. Zigor arloko epaitegietara data berdinetan iritsi ziren kasuak aztertuz gero, salaketetatik 16% baino ez zen sententzia batean bukatu. Genero indarkeria errealitate konplexua da eta faktore emozional, sozial edo kultural anitzak ditu jokoa. Kidearte sailak dinamika horiei buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu, eta halako egoeretan diziplina anitzetatik esku hartzearen garrantzia azpimarratzen du.